Bueno, gaur Wikimaniako bigarren egun izan dugu, eta bazkaltzen egon naiz Nikol Sadekin, dela Wikimedia Fundazioko hezkuntza arduraduna. Eta hitz egin dugu, urren urtean, apirilean, Euskal Herrian egingo dugun Wikimedia eta hezkuntza konferentziari buruz. Arratsaldean beste saio bat egon da, Wikidata eta infotable automatikoi buruz, eta nik ez nuen parte hartu behar, baina egia da, ba, euskara eta katalana behin eta berriro epatu direla, eta azkenean ba, bukatu dugula ba, gure adibidea ematen, eta beste hizkuntza batean Wikidatako infotable automatikoak instalatzen. Bi ertz edo bi alde ezagutu ditut, goizian lehenengo hitzaldia izan da Wikitakes Rural, eta bertan Wikimedia Espainiako jendeak esplikatu du nola hurbildu dian landa eremuko errisketara, eta bertako herriak, bertako ondarea eta bertako jendea ezagutarazteko nola erabili den. Eta gero beste maila baten edo beste alde baten, arratsaldean Wikimedia Researcheko hitzaldi egon da, eta bertan azaldu dute ba, Wikimedia proiektuak hobeto esan da, akademian daukan pixua, eta azken urte honetan egon dian ikerketa proiektu nabarmenenak. Aitzolek eta Galderrek esan duten bezala, gaurko eguna ere oso interesgarria izan da. Beste proiektu bat aipatu beharko banu, nik uste Afrocrowd izango litzatekela azpimarratzeko modukoa. Hauek Afrikar diasporarekin egiten dute lana. Munduko leku diferentetan bizi dian Afrikar jatorriko pertsonak beraien komunitateari buruz idaztera bultzatzen dituzte edo hori sustatzen dute. Eta oso proiektu polita iruditu zaitu.